Xabi eta Beñat Bizkai anaiek Ixabe taldea sortu zuten 2018an, folk rock estiloan, argilunan hasten dituzte musika eta baita hitzetan ere, tartean instrumentu bereziak ere erabiliz. Arratsalde on ikusentzuleok, Aitor Sagartzazu lankidea egon da luze eta zabal Bizkai anaiekin, jarraian joko dugu beraien gana, baina gaur Faktoria magazina, Euskadi Irratiko Faktoria magazina Baionan izan dugu, eta bertan egon gara beraiekin saioa nola egiten duten ikusteko. Hauxe da Baiona, Baionaren hotsa, Baionaren hitza, Baionaren soinua, euriak egin dugu ongi etorria. 10:00 ordu batetara egunero egiten dute Faktoria Donostiako estudietatik, baina Euskal Herrian barna ere mugitzen dira. Guretzat oso garrantzitsua da tarteka saioa kanpotik egitea, Faktoria kanpotik egitea, entzulekin egotea eta kalea sentitzea. Horregatik erabaki dugu gaur saioa Faktoria magazina Baionatik egitea. Entzulearekin aurrez aurre egon, begietara begiratu, kazetariarentzat beharrezkoa dena, eta gaur Lapurdiko hiriburutik. Noski lurramaz arituko gara, asteburuan den lurrama jaialdiaz, ekonomiaren tarte txiki bat ere egingo dugu, Peio Etxeleku eta Pantxoa Benbuagekin. Gure bigarren orduan gazten Baionaz eta helduen Baionaz, Baionak ze eskaintzen ote dien gaztei eta helduaroan nolako hiria ote den, hori ere aztertu nahi dugu, eta azken ordua jostalariagoa izango da, festabi pixka bat jarriko digute Baiona kantuzekoek eta altxa lilikoek, eta Baiona uretatik nolakoa den ere ezagutu nahi dugu. Baiona eta merkatu inguruak ere gertuago ezagutzeko eta Lapurdiko hiriburua biziarazten duten testigantzak jasotzeko ere taloak eskaintzen dituen Luberon eskualdeko Hugo Justinesi ostalaria kasu. Zeren eta nire sozioa eskalduna da, itxasukoa da, Iban Borge deitzen da, eta oso importantea zen berentzat herriko proiektu bat egitea. Gazteen artean, etxe bizitzaren arrangura nagusi, baina baita ikasketak ere aipagai. Euskal Kazetaritza diploma hasi berri duen eta EITB-en etxe honetako Baionako egoitzan alternantzia egiten duen Ugaitz Arin Elizegoien ere bertan izan bai da ekimena aurkezten. Biziki interesgarria da, ETB-en lan egiteak interes hori edo badu, bai telebista eta bai jatia ikusteko, eta aukera hona da, gaur Faktoria hona etorri dela, pixkat plato hori ikusteko, nola antolatzen den eta nola egiten den ikusteko. Eta musikak ere noski izan du presentzia, gaur Baionan irratia entzun bakarrik ez, ikusi ere egin baita. Literatura lehiaketa Baionako besten inguruan, lehen edizioaren arrakasta ikusirik, bigarren edizioa martxan da jadanik. Ukan dugu Baionako pesten historioaren zeharkaldi literario bat, biziki edera eta hunkigarria zen aldi berean, bai. Hori sorpresa izan da guretzat. Frantsesezko 256 testuren artean, hoberenak hautatu eta argitaratu dituzte, gauza bera euskarazko 15 testurekin. Benik egan behar dut, prozesu guzia pesta bat bezala izan dela, biziki serioski ari izan gira, epaimaiko boskideak, eta 15 tekstu baginituen epaitzeko, eta horietan 2 baziren 18 urte zazpikoak. Baionako besten inguruko literatura lehiaketa, askatasun handiarekin, nahi dena egan liteke, bakotsaren oroitzapen edo gogoetak, fikzioa ere nola ez, batzuta bertzean ikusmoldea edo ikuspegiak argitan emateko, frantsesez, euskaraz, eta lehen aldikoz gaskoiaz ere. Mes punts de vue qui est important de avoir la littérature qui a 1000 ans, mais que le monde ne connaît pas. Que la majeure part du monde en Biarn et en Gascogne ne savent pas qu'il y a un monde qui est écrit il y a 1800 ans et donc final qu'il fait sous de avoir la langue, la sua littérature et de permettre à jouer, de participer à aquest concours. Mendeak gaskoia idazten dela, orain Baionako besten karietarat ere, gazteekin ere zergatik ez, frantsesez, euskaraz edo gaskoinez, testuak idazten aldira otsailaren 11 aintzin, gero languziak epaituko dituzte, eta uztailaren 8ean, bestak aintzin, sarituen lanak argitaratuko dituzte. Xehetasun guziak, Le Basque et la Plume elkartearen webgunean.
Beinat eta Xabi Bizkai anaiak dira, eta Ixabe taldea sortu zuten 2018an. Bixente Hilera Bide, Xabi Iriart eta Xanur Biztondorekin batera, folk rock doinuak zabaltzen dituzte Donibane Ziburuko badian. Ertzainakeko bertsio batzuk ematen hasi ginen elkarrekin, ara Angeluko ikastolako lagun batek galdeginik, eta hortik aintzina kantu batzuk banituen konposatuak, bainati aurkeztu eta gustura lagunduko ninduela hortan, eta elkarlanean hasi ginen. Txipitatik musikan murgildu gira, eta izan ditugu gure proiektuak batak besteak rockeroagoak, metale motakoak ere, baina beti izan ginuen beti gogoa ere zerbait elkarrekin egiteko. 20 urte inguru entxeatu ginen ere pixkat, eta 2018an azkenean hasi zen, eta biziki naturalki gero segitu dugu hortan, eta orain lagun berri batzuekin. Stapen batean, Xabik zinez kantuak idatzi zituen, beraz hitzei garrantzi handia emanez eta melodiei eta hautsei batez ere. Eta hola hasi ginen biek landu genituelarik astapenean, zinez gure bi hautsen arteko harmoniak lantzen. Baina konfinamendu garaian landu genituen kantuak eta entxeatu ginen justuki orkestratzen pixkat desberdinki, baina atxikiz garrantzia melodiai pixkat folk moduan, eta baina joketik heldu bai gira ere, influentziak ere senditzen dira ari hortatik. Argi ilun horren arteko borroka edo dikotomia hori etortzen zaiguna da, bai hitzetan, bai musikan, bi kolore kontraste horien arteko borroka, oreka edo bai, hortan ibilki gira. Tempo nahiko lasaiak, beraz bai folketik baduela, baina tresna instrumentazio rockero batekin, beraz parte batzuk ilun, beste batzuk argiago. Hitzetan bai kantuak ilunetik argira joaten dira, eta bai filosofia hortatik pixkat iratzen du, esperantza, beti esperantza. Badut beraz harmonium indiak bat, indiatik heldu den musika instrumentu bat, pixkat esku soinuaren familikoa, sonoritateak initz erakarri zigun, eta sekatzen ginuen garaian binazkari ginen, eta sekatzen ginen beste instrumentu bat osatzeko Xabiren gitarra. Beraz erosi, entxeiatu, pixkatik hasi, eta joekin hasi ginen. Eta orain bostkotean hariko girela, txikiko dugu instrumentu hori, baina osatu ere desberdinki teklatu batzuekin eta Hitzen aldetik, niri horrekia gustatzen zait, beraz, irudi ezain konkretuak edo badu irudimenetik, bakotsak bere interpretazioa egin dezake, baina kantu hor ere musika bezala nahiko argi eta ilun gelditzen dira hitzak, eta batzuk autobiografikoak, beraz osasun mentalaren inguruan eta hori. Maitasun kantuak ere estiloak albidetzen baitu. Eta gero lagun batek ere sumaimuruak idatzi zizkigun kantu batzuk, hori garaian, baina bertso metrikan eta ohitura gehiago duen norbeiten stagnatzen dira. Ditugu hor pista batzu udazken eta neguntako, eta gure hor proiektuan justuki kantu berri batzuk lantzeko asmoarekin gira, zinez hor entzaio gelan murgiltzeko asmoarekin aurten, eta justuki asmoarekin ere egiazko disko bat ateratzea heldu den urtean. Ez gira ematen eperik ere, baina hortan gira gehiago repertorio berri bat lantzea, eta gero etortzen bat dira kontzertuak biztan da hartuko ditugula, asmoa beti ere egoaldera... Lapurditik bizkat ateratzea. Iparraldean aritu gira pixka bat, baina egoaldean eta feixegitzea proiektua biziarazten. Baina beinatek ongi janduen bezala, moldaketa fase batean sartuak gira, eta kantu berriak ontzen eta lantzen
ibiliko gira asteko neguntan segur, eta ne ustez uda begirat ere luzatu beharko dugu lana izan da. Ixabe taldeak Azkaineko Akerbeltz garagarnotegian eskainitako kontzertuarekin bukatuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!